Realaren denboraldi aurreko azken partidara, azen orgeiagoka maila handikoa. Stamford Bridgen, Londresen arituko da. Betik gora iteko, zergatik azkeneko ligan amargarren eintzuten, eta oso urruti daude beraien ikuspuntua beste batzu diralako, eta nik uste Realak oso gaztea, arrobikoak biak ere. Bai, harritzekoa da, ez, azkeneko partiduan biak batera ikustea, ez? Da bere ibilbidea Premier Liguen. Erneko Palmer, maila handiko jokalaria, goian estutzen, lerroa zeharo aurreratuta, ezka azken aregina Moises Kaizedok egin du, are hartzetik jaurtiketa, Ekuadoren jaiotako futbolariak, talde sendoa egitirok, hortxe da Pedro Neto, klub bakarra dela. Erdiaketa, errematea, eta ozta, ezin, baloiari eutsi. Alex Remiro, eta gaur Stamford Bridgen Aston Villako jokalari horiak Morgan Rogersek debuta duen jokalariak erdietsi du bat eta utzekoa. Patxe alatezaina, ezin baloia. Gero beste gauza izaten da beti, ez? Pitxaketak egiterako orduan, noiz arte dago? Ez galdu. Ez galdu, hori da. Askotan, azken unean, jokalari garrantzitsuren bat kentzen dizute Erne, jaurtiketa eta gutxigatik ez da baloia ate barruan sartu. Egaletik barrualdera jodu Ander Barrenetxeak, jaurtiketa pozoitsua egin du, zazpi zenbakiak, eta oinean Pedro Neto, jokaldia bizitu nahi, ondoko marratik ez dio Pedro Netok. Area barruan, jokatu zuen, bere herrialdearekin. Eraso ezkeraldean, Palestra, pase area barrura, abantaila osoa. Alex Remiro jokalaria da, eta gol desente egindakoa da. Erne erdiraketa, aldaratzea Fofanak, eta Takekubo arean sartu da Japoniarra, jaurtiketa, oso kaskarra. Zulo bat zaukan, Jaurtitzeko eta erdiratzeko aukera ere bai, azkenean lehenengo abagunea baliatu du, baloia sarian. Pasea aurrera, bikaina izan da pasea, erdiraketa eta azkenean baloia alderik alde, ertz batetik bestera, honi. Takekuok falta atera ezkerrez, baloia zuzenean esira, aurrera jarrituko du Kubo, bikain, eskuinez egin du erdiraketa, eta bigarren jaurtiketa arriskutsua txuri urdinentzat, Jon Martinek egin du, gelditu bikaina Robert Sánchez atezainak. Bai, hor garrantzia zen imate zaion ikusi behar da baita ere, hori txapelketa beraiek erakutziko digute. Lantaldea ondo kudeatu behar dela, minutuak eta banatu, eta hori bezain garrantzitsua lesioak ez azaltzea, eraso bat egin eta gero, eta aste asko izan zen, errekorte bat, baloiari eutsi, bueltardi eman, jaurtiketa eta beste aukera hon bat. Jokaldi loratua, bai, azkenean, baina eraginkorra azkenean. 3 aldizkinua egin du, ez? Eta ez zuen. Talde modlagarria bilakatu da. Partia kontrolpean nahi du, markagailuan aurretik dago, pixka bat itxaron. Gutxi azaldu da erasoa, baina aukera eman dio beste jaurtiketa bat, aukera ona Realaren laugarrena dagoeneko eta gola, bai. Gol bikaina. Jaurtiketa ona nioen beste behin, min handia egiten ari dira. Iristen diren bakoitzean Mataratzoren jokalariak eta ze zartako eman dion baloiari. Jon Mikel Aranburuk lekutatik ez 30 urte zeramatzan Londresko taldea nagusi eta gaur bezala golegile atzelari bat, Gorriti, orduko hartan, 2 golak berak egin zituen. Bueno, alaizako atzelari hasi dira golak egiten da, ez da txarra hori. Maila handikoa, oso handikoa, ezkerra, bai, nabaritu zen. Risek eta berriro ere, goitik erraztasunak partidaren hastapenean bezalaxe, eta Realak gola irentzi egin du, esan daiteke. Lehen zatian bezalaxe, Morgan Rogersek egin du bat eta usekoa, bigarrena Joao Pedro. Ondo orain, bere zutoina, ondo babestu du Alex Remirok, aurtik eta Joao Pedro.
ligako lehenengo partiduan egongo direnak. Cole Palmer eta Rhys James atzelariak egin du jaurtik eta kapitain lanetan. Normalena hori izango litzateke, gero bestela partidak oso sakabanatuta daude, Erne, jaurtik eta alegina, arrisku bizia sortzen ari da bigarren zatian, Joao Pedro Brasilarra, eta lehen jardunaldi honetan Euskal talde bakarra izango da gaur. Alabez, Bournemouth kokatzen ikusita azken bi denboraldietan, zoragarria zen taldea, malo gusto. Frantziako selekzioan ari da. Bitartean, Cole Palmerren saiakera, baloia langa gainetik kanpora atera da. Azken unera arte, Manchester Cityk fitxatu nahi du Mikel Aranburu. Oskarson, pase atzera, aukerako baloia, Mikelentzat. Galante zingo ditu lehenengo baloia balora botatzea. Barrenetxea eta azken jaurtik eta Carlos Solerrek egin du. Nola hartuko zuten Enzo Fernandez eta horregatik. Agian armailetatik ere zira. Bideo nahi du. Bai, 28 urterekin. Sakon pasea, Joao Pedro berriro ere bakarrik geratu da. Eta errazegi ere, orain honetan gola, jokalari brasilarrak zuloa usaindu ikusi, eta hirugarrena iritsi da Stamford Bridgera. Azken txampa zaila izango da Realarentzat. Bai. Egito, hasta que gola egin duena daukan, o pase egin duena daukan. Pasea zoragarria da.